Kaixo, orain goazen ikustera batuketak eta kenketak parentesi barruan daudenean nola egiten dira. Eta hortarako post ariketa ditut jarrita, eraiketa konposatu batzuk. Lehenengoarekin hasiko gara. Du parentesi bat, ken beste parentesi bat. Orduan, egin beharko duguna izango da parentesi hau eta parentesi hau. -5 gehi 3. Ikurrak edo zeinuak desberdinak dira. Orduan, kenketa bat egin behar dugu. 5 ken 3, 2. Eta negatibo gehiago daudelako positiboa baino, minus jartzen dugu. Orain dugu, ken bat. Eta guazen ikusten, 8 ken 4, 4. Berdin? Hemen, zer dugu? Bi ikurrak, edo zeinuak berdinak, ez da? -2 eta dugu hemen ken 4, berda dela. Orduan, batu egiten dira. 6 eta ikurrak mantenduz, -6. Eta lehenengoa, bukatuko genuke horrela. Bigarrena, dugu 32, ken, eta hau egin behar dugu. Hau egiteko hemen jarriko ditut eraiketak. Dugu, 7 positibo, 14 negatibo eta 4 negatibo. Orduan egin dugu, 7 positibo ditut, eta negatiboak zenbat ditut. 14 eta 4, 18. Beraz, 7, ken 18, kenketa bat egin behar dugu, tataz dugu 11, eta negatiboa, ze negatibo gehiago daude. Orduan, parentesia dena da, -11 parentesiakin. Eta gero dugu hemen, ken, -4. Orduan, ken -4, jarra ezakegu ja, +4, ezta? Automatikoki, gehi 4. Orduan dugu hemen, 32 positiboa, hau, minus, positiboa, eta hau, positiboa, 3 positiboak. Orduan, batu egin bat dugu, 32 gehi 11, 43 gehi 4, 47. Eta, hori izango izateke, bigarrena. Urrengoa, dugu parentesi luze bat, orduan dugu, lehenengo kopiatu behar da, -24, ken parentesi hau. Berri ingo dugu. Lehenengo positiboa, hau bakarrik da positiboa, 3. Eta negatiboa zenbait dugu bi hauek. Orduan, 6 gehi 7, 13. Orduan, negatiboak 13 ditugu. Bueno, 3 ken 13, 10, kenketein behar da, eta negatibo gehiago da honez, -10. Orduan, jarriko dugu, parentesi artean, -10. Hau zer da negatiboa, hau zer da positiboa, nahi baduzue, horrela jarreteke nahi badan. Ez da pauso da behar, Ez da behar, Bueno, orduan, nola, zeinuan ez baina duten, kenketa egin behar da. 24, ken 10, 14. Zer da gehiago, negatiboa edo positiboa? Negatiboa, bajatzen dugu, negatiboa. Horrekin bukatu dugu. Horrengo, hemen bi parentesi ditugu, horrengoa ikustea. 35, ken, hau behar dugu. -7 eta -3. Ikur berdinak dianez, batu egite ditut. 7 gehiru, 10 negatiboa mantenduz. 10, jarraitzen dugu, gehi. Eta hemen ditugu, -3, -14 eta -5. Iroak negatiboa dira. Horren batu egingo ditugu, negatiboa dialako. 3 gehi 14, 17 gehi 5, 22. Baina negatiboa mantenduz. -22. Hori da. Orduan, horrean dugu positiboa, hau dugu positiboa, eta hau dugu negatiboa. Bagoazen positiboa batutzea. 35 gehi 10, 45. Eta gero dugu, ken 22. Horrean da, kenketa bat. 45, ken 22, 23. Eta bukatu da, beste hau. Eta azkenekoa. Hemen bi parentesi ditugu, basiko geha. -8, opiatzen -8. Urrengoa, gehi -8. Desberdina delako, minus jartzen diogu baita ere. Ken, eta hau kalkulatu behar dugu. Eta beti bezala. Zentzu dira positiboak, hau bakarrik. Horren jartzen dugu, 7, eta kendu behar dira zen bat, bi hauek. -3 eta -10. -13. Horren, kendu behar dira, 13. Ezta? Minusak 13 dirako. Orduan zen badia, 7 ken 13, kenketa bat behar da, 6 eta negatiboa jartzen dut. Horren ordez, jarriko dut, -6. Horrengoa, gehi, eta hemen dugu, 16 ken 28. Horren kenketa bat behar dugu, eta negatiboa jarri beharko diogu. Horren, kenketa bat eta negatiboa gehiago delako. Horren, 28 ken 16,
dira 12. Gogatu, beti bada hauken hau. Haundienak txikiena, balio absolutua duena. Orduan, 12. Orduan, hemen ditugu, negatiboa, positiboa eta negatiboa. Orduan ingo dugu, lehenengo positiboa batu. Bakarra dugu, orduan jarriko dugu, 6 positibo. Eta negatiboa ditugu, hau eta hau. Orduan guazin irua batutzea. Nahi dugun ordenean, berdin dugu. Nik egiten normalean, hola ez, 8 20, eta 8 adibidez. Da, nadian, kenketak eta batuketak, baina edo bezain dezakegu. Orduan, 6, keno 28, kenketa bat da, bat positiboa beste negatiboa, orduan, minus handatzen dugu emaitza, negatiboa gehiago delako, eta hartzen dugu 22. Eta, erantara, bukatuko duke, batuketak eta kenketak. Beste arte, agur.